Bizkaiko batzar nagusiek bost deiadarrak jotea gogora ekarri duen ekitaldi simbolikoa egin dute Gernikako batzarretxean 14. mendean Bizkaiko jaurerriko ordezkarien bilera bakoitzaren aurretik egiten zan moduan. Ekitaldiaren buru Ana Otadui Bizkaiko batzar nagusietako lehendakaria izan da eta berarekin batera Javier Barrio historialaria eta 18 eta 70 urte arteko bost deiadar jotzaile egon dira. Hamabietan jo dituzte deiadarrak Gernikako arbolaren ondoan. Bizkaiko batzar nagusietako lehendakariak azaldu duen moduan, Bizkaiak 2004an berreskuratu zuen tradizio hori, baina Gernikara mugatu beharrean, bost deiadarrak mendietara eroatea erabaki izan. 19. mendean, Antonio de Trueba historialari eta Bizkaiko kronistak berreinterpretatu zuen moduan. Ikertzaile batzuek esan zituzten mendiak zirela Ganeko Gorta, Oizo Jube, Kolitza eta Gorbeia. Baina batzar nagusietan jakin nahi zuten nola izan tradizio hau. Nola evoluzionatu zen eta zergatik gaur egun ospatzen ari garela ba, igoera. Orduan gu hasi ginen begiratzen Erdi Aroko dokumentu asko, 16 eta 16. Mendeko liburu batzu bebai, eta 19. mendeko dokumentazioa. Eta konturatu genuen, Erdi Aroan tradizioa ospatzen zen gaur egun ikusi dugun bezala. Adarra jotzen ziren batzarra hasi baino lehen eta modu honetan hasi ziren batzarrak. Gero 19. mendean ikertzaile batzuek hasi ziren saiatu nahi zuten edo ulertu nahi zuten nola ospatzen zen Erdi Aroan tradizio hau. Eta denon artean hasi ziren begiratzen eta bueno, ez zen bakarrik Antonio de Trueba baizik eta beste batzuk pentsatu zuten egiten zela mendi konkretu batzuetan. Azkenean Truebak eman zituen izenak, eta hor mantendu da ba, gaur egun arte. Eta horrez egitik ospatzen dugu. Gorbeiako tontorrean, urriaren 3an egin behar zan, eta pandemia dela eta bertan behera geratu dan, deiadar mendien eguna ordezteko egindute ekitaldi simbolikoa.